alokairuaren kudeaketa zahanztea. Errenta hilero kobratuko duzula ziur jakitea. Eta zure etxea esku honetan dagoela jakitea. Badakigu zer behar duzun etxe bizitza alokatzeko. Hutsik dagoen etxe bizitza bat baduzu, Bizigune da zure programa. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Iriki, itiri mingini, izini. Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu Zultzamaz Wi-Fi 6rekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen. Nafarroako Foru Administrazioko 29.000 langileak grebara deituak daude gaurko egunean, atzokoa zen azken aukera. Gaurko greba eragozteko, baina mahai sektorialeko bileratik ez ziren pozik atera Osasun Bideko intersindikaleko taldeak. Hala, sindikatuek salatu dute Osasun Bideak ez duela negoziatzeko asmorik. Gainera gutxieneko zerbitzuak ia ehunekoak direla gaitzetsi dute. Gobernua prest azaldu da hitz egiteko, baina bere proposamenaren gainean soilik. Osasun sektorearen beharrei dagokienez, lan baldintza duinak eskatu dizkiete Osasun Bideko arduradunei, osasun langile guztientzat sindikatuko ordezkariaren ustez ulertezina da Osasun Departamentuak uko egin izana hobekuntza horien inguruan negoziatzeari eta era berean sindikatu medikoarekin aldebiko negoziazioari eustea eta horretan urratsak egitea. Eguerdion guztioi 12 pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, nola ez Nafarroara begira jarraituko dugu. Izan ere azaldu dutenez sindikatuek eginiko bi eskaera nagusiri ezezkoa eman die gobernuak langile guztientzako osasun lanbide karrera eta medikuen esklusibotasunari eustea. Sandra Urra lankidea Iruñean dugu kameraren beste aldean aipatu aferari sakonago heltzeko. Kaixo, Sandra. Frente a un gobierno de Navarra que ha permitido Sandra, kaixo. esenciales como la sanidad. Tira, badaukagu bideo itxi bat apur bat greba honen zergaitiak azaltzeko ikus dezagun jarraian eta ea Sandraekin konexioa egin dezakegun gero. Resulta necesario que cuenten con la dotación. Bai, atzo ikusi genuen Osasun Departamendua ez daukala borondatea negoziak eta aurrera emateko, eta ikusi dugu ez dela borondatea aurrera emateko. Orduan erabaki genuen zela denbora galtze bat, gu bihar dakagu greba bat egin behar dugu, eta guk orain, momentu honetan, horretan egin behar dugu indarra. Alik eta jende gehien ateatzea, indar egiteko, eta lortzen dugun berriro departamentuakin esertzea, eta aurrera ematea gure puntuak. Ea oraingoan Sandra entzuten diguzu, gai? Bai, kaixo, egunon. Kaixo, Sandra, konta iguzu nola gai garotzen greba egun hau? Bueno, ikusten duzuen moduan oraintxe bertan irakurketa aurrera eramaten ari da, hemen gaude Nafarroako gobernuaren justizia jauregiaren aurrean Iruñean, eta osasungintzako zutabea eta hezkuntza eta administrazio publikoko zutabeak hemen batu dira duela minutu batzuk. Esan bezala irakurketa horretan langile zerbitzu publikoen defentsan haien aldarrikapenak zentzuten kontatzen ari dituzten eta aipatzeagatik LAPS, ELA, SAE, UGT eta Komisiones
Comisiones Obreras izan dira greba honetan parte hartu duten sindikatuak. Aipatu beharra dago medikoen sindikatuak gaur bere greba lan utzi duela eta bihar jarraituko duela greba honekin. Jarraipenari dagokionez, oraindik ez ditugu datu ofizialik, baino jakin bezain laster kontatuko dizkizuegu. Ikusten duzuen moduan kriston giroa dago hemen eta jendetza elkartu da greba honetan. Hezkuntza, osasungintza eta administrazio publikoko langileak topatu dira bien eta esan bezala ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SAE sindikatuak daude. Beharrei dagokienez lan baldintza duinak eskatu dizkiete grebalariek osasunbideko arduradunei eskakizunei begira. Beraz, Sandra, zer gehiago nahi dute? Bai, esan bezala, zerbitzu publikoen defentsak nekartu dira eta zerbitzu publiko horiek kalitatezkoak, doakoak eta unibertsalak izan daitezen eskatzen dute. Aldarrikapenei dagokionez, esate baterako, enpleguaren egonkortasuna eta behinekotasuna 8%tik bera jaistea, murriztea eskatzen dute. Horretaz gain, privatizazioarekin, sektore publikoaren privatizazioarekin amaitzea exigitzen dute eta gainera, prestakuntza eta edikazioa, hau da, soldatak ere pixka bat igotzea dira haien aldarriak. Eta aipatu dituzun kontu guzti hauek kontuan hartuta, Sandra, zein ari da izaten Nafarroako gobernuaren jarrera? Bai, astelenean intersindikalak, sindikatu guztiek negoziazio bat izan zuten Nafarroako gobernuarekin eta mahai horretatik adar jotze bat izan zela adierazit altxatu ziren sindikatuak nahiko haserre. Esan zutenez, gobernua ez dago prest lan baldintzak negoziatzeko eta ez zituen haien eskakizunak irakurri egin ere ez. Atzo intersindikala, mahai sektoriala barkatu elkartu ziren eta sindikatu hauek ez zuten negoziazio horretan parte hartu, horregatik esan zuten greba izan zela haien zera bakarra, egiteko bakarra. Beraz, ikusi barko da gaurko grebaren ostean, grebarekin jarraituko duten, egun bakarrean geratuko den edo gobernuak ze erantzun emango duen. Ondo da, Sandra, informazio honekin hemen utziko konexioa, gertutik jarraituko dugu lan ustea, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, mila eskertzuen, gero arte. Bada, otsailaren 25ean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren txanda izango da, izan ere hiriburuetan manifestazioak antolatu dituzte Osakidetzako beharginen ordezkariek. Horrez gain, Donostia ospitalean protestek segituko dute agiri zehatzago bat lortu arte. Antzera, greban dira ostiralera arte, transfusioetan gizaunen zentroko langileak Osakidetzaren inmobilismoa eta konponbiderik ez da salatu eta lanbaldintza duinak eskatzeko. Eta horrez gain, goiz honetan Bilbon Osakidetzak azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek prentsaurrekoa eskaini duten, antolatu duten protesta aldiaren berri emateko bertan izan da Aira Durreta lankidea adi. Osakidetzako azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek 5 urte daramazate lan egin barik eta enpresarekin 50.000 inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana aportu dala, ez? 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz, Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Hala, erakundearen zuzendaritzari erantzunkizuna exigitzen dioten. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2.500, 3.000 langileen artean afektatuta.
Eta protestez gabiltzala, gauzak ez daude bat ere garbi erretretaren erreformaren inguruan. Etzi eguerdian amaituko da, derrigorrean erretretaren erreformaren eztabaida Frantziako Asamblean. Ondoren senatura igaroko da, baina aurretik bihar bertan, haren aurkako 5. mobilizazio egunera deitu dute sindikatu guztiek. Otsailaren 16an, espero zen bozkatzea Frantziako Asamblea Nazionalean, erretiro adina 74 urtera atzeratuko duen artikulua. Eta egun horretarako ere grebara deitu dute sindikatuek Ipar Euskal Herrian. Hala ere, ez dago argi diputatuek erretiro adina 74 urtera atzeratzea bozkatuko ote duten. Edonola ere, ostiral gauerdian amaituko da eztabaida eta ondoren senatura igaroko da. Gogoratu behar da, pentsio erreforma ez dela lege proiektu gisa tramitatu, gizarte segurantzaren aurrekontuaren zuzenketa gisa baizik. Eta erabaki horrek eztabaida baldintzatu du. Parlamentarien eztabaida gehienez 50 egunekoa izan daitekelako. Hala, epea laburra izateaz gain, bada reformaren onarpena edo gaitzespena zailtzen duen beste faktore bat. Asambleako taldeek 20.000 zuzenketa jarri dizkiotela legia. Eta horretaz, kezatu da Parisko gobernua eta sindikatuak ere ez daude gustura. Hala, zuzenketak gutxitzeko eskatu dute. Hala ere, eskaerari egin batean erantzun dio NUPESek, astelen gauean 2. artikuluari jarritako 1.000 zuzenketak kendu zituzten. Ikusteke dago beraz, ostiralean iritzeko aldiren 7. artikulura, hau da erretiro hartzeko adina 2 urtez atzeratu nahi duena. Udan hasitako beranzko joera eten du inflazioak Hego Euskal Herrian uztailean 10,7 heldu ondoren 5,5 apaldu zen abenduan, baina urtarrian berriro egin du gora, prezioak duela urtebete baino 5,8 handiagoak dira Espainiako Estatistika Institutuaren arabera. Alde batetik iazko urtarriarekiko konparazioaren ondorioz handitu da inflazioa, 2022ko urtarrian izan baitzuen urteko mailarik txikiena. Baina bada beste azalpen bat ere urte hasirarekin batera, Espainiako gobernuak kendu egin zuen apirilaz geroztik gasolinari eta gasolioari ezarritako 20 zentimoko deskontua. Ondorioz, erregaien prezio erreala handitu eginda urtarrilean eta horrek azaltzen du egin batean inflazioak berriro gora egin izana. Horrela, abenduan urtebete lehenago baino 6,2 garestiago zeuden erregaiak, baina urtarrilean 12,5 igo da aldea. Elikagaiek ere ez dute horretan lagundu, ordea argindarraren eta gasaren prezioak beranzko bidean jarraitu du. Bestaldetik ekonomiarekin lotutako gaiekin bukatzeko Nafarroara bueltan, hilabete askotako itxaroaldiaren ostean azkenean Volkswagenek baieztatu du 1.024 milioi euro inbertituko dituela Iruñean 2027 arte fabrikako instalazioak egokitzeko eta auto elektrikoa ekoizteko. Atzo Maria Txibite Nafarrako gobernuko lehendakaria Alemanian izan zen eta Volkswagen taldearen egoitza nagusian azpimarratu zuen Nafarroan inoiz izandako inbertsiorik handiena izango dela. Gaur gobernu kontseiluan foru intereseko inbertsio deklaratuko da proiektuan eta izendapen horrek administrazio prozedurak azkartuko dizkio enpresari. Gobernuak espero du 5.000 enplegu ingururi eutxialko diola enpresak. Inbertsiori besteak beste landabenen pabioi bat egiteko baliatuko da. Langileen batzordeko ordezkari batzuk ustekabean harrapatu ditu komunikabideen bidez, izan baitute horren berri eta ez zuzendaritzaren ahotik. Elaren ustez, albiste ona da, baina ikusteko dago, orain zuzendaritzaren proposamena baldintzatua den edo ez. Laben arabera logikoa da eta ona, Iruñeak bere gaina hartuko baitu baterien muntatzea, seguntuko fabrikaren atzean autogile gehiago daudelako, eta Volkswagenek etorkizunean erabakitzeko autonomiari eutsi nahi izan diolako. Gainera, bihar 5.000 langile inguruk langileen batzordeko 31 ordezkari hautatuko dituzte. Bigarren egunez jarraian Getxoko Itzubaltzeta auzoko udal euskaltegia eta nagusien etxea dauden eraikina eraistaren aurka dauden adin ezberdinetako pertsonen aurkako kargak izan dira asteazken honetan, pertsona bat ospitalera eraman dute buruan kolpe bat zuela. Beharginak eren egun hasi ziren lanean eta hori ikusirik hainbat auzokidek protestara deitu zuten, eserialdia egin zuten atzon, gaur bezala errepidean langileak eraikinean sartu ez ditezen, hauen aurrean harresia egin du
ertzaintzak. Atzokoan, ordea, ertzaintzak gazte bat atxilotu zuen, baita zenbait langilez bertara protestatu hurbildu ziren hainbat kide, zauritu ere horien artean zen Irukako kazetari bat eta besoan jo duten protesta grabatzen ari zela. Preso Allendo. Pasa, por favor. ¡Ah, joder, mi tío! ¡Ah! ¡Ya, joder! Eta gaizalatuta hizkuntzari helduta, 7.000 kide ari dira mintza praktikan egitasmo hasi eta 30 urtera parte hartzaileen artean soslairik ohikoena, hau da, emakumea eta 51 eta 60 urte artekoa. 100 talde dauden, baina gehiago izango lirateke bidelagun moduan aritzeko jende gehiago egongo balitz. Tutik gura, ongi etorri mintza lagunon mundura. Ongi etorri gure mundura. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi alabaizik. Euskaraz mintzatu nahi duzu, etorri gurekin mintza lagunon. Astean behin, kafetxo bat hartu, ondo pasa eta izan eman mintza lagun taldeetan. Eta hoean sartzean, egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Eta gizartarloko gaiekin jarraikin, baina fokua ingurumenean jarrita bada besterik Zubietako erraustegiak ingurumen legea betetzen duela esan du Arantxa Tapia sailburuak. Datuak gaizki interpretatu direla adierazi du eta alarma soziala piztea egotzi dio Ekopoli. Elkarrekin Podemosiuk eta Euskal Herria Bilduk auzitan jarri dute erraustegiaren funtzionamendua egokia ote den Udane Arbeo. Azken astean argitara atera da Ekopol ikerketa taldeak egindako txosten zientifikoa non Gorka ingeniariak sinatu duen. Bertan frogatzen da Zubietako erraustegian legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea egon zela ala nola errauste plantak 2000 aldiz baino gehiago gainditu zuela kutsadura muga 2020 eta 2021 horrez gain ondorioztatu da lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 200 eta 240 geldialdi izan zirela erraustegian. Testuinguru honetan Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak azterketa horrek ondorioztatutakoa ukatu du eta azpimarratu du erraustegiak, Zubietako erraustegiak zorrotz bete dituela ingurumen baimen guztiak. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz genditu zuela ikertu du Ekopol ikerketa taldeak. Gorka ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatzen du. Txosten zientifiko horren arabera 2020an eta 2021an 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten die erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 200 eta 240 geldialdi izan zituen. Ekopolen eta Gurasos herritarren elkarteko talde juridikoaren arteko lankidetzaren emaitza da lan hau. Testuinguru horretan berria hedabidea jakitera eman duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak, baita ingurumen baimen bateratuaren baldintza oro, probaldian, martxan jartzekoan eta jardunean. Hori ala kontsortzioak esan du Gurasos elkarteak modu arduragabean nahasten dituela instalazioa martxan jartzeko prozesuaren datuak eta operazio datuak, alarma soziala piztu nahian.
Afera honen erdian kezkatuta agertu da Agurtzano Solabarrieta Usurbilgo alkatea eta eskatu du ikerketa sakon, publiko eta demokratikoa martxan jartzeko. Eta udan Tolosan dela aprobetxatuta inauteriei hasiera emango diete aurki tolosarrek, bueltan da beraz festa handia eta dagoeneko bada giroan. Tolosa eraban neurri murriztaili gabeko inauteriak ospatzera doa, biharrekingo diote ostegun gizenarekin, hemen atzan ikus dezakezuen udaletxe atarian, momentu honetan ez da jende asko sumatzen, baina biharko egunan plaza jendez beteta ikusiko da, 6 egun luzez egongo dira inauterietan murgilduta hemen Tolosan, bihartik hasita aste artera bitarte, baina bihar hasiarren ikus ditzakegu kaletan zehar, jada batzu mozorratuta hemen ondoan daukat emakume talde bat, eta goazen bereekin hitz egitera, zer dela eta gaurtik ja mozorratuta? Gaurtikan mugi degulako, astezkenero ateratzen gea, eta mozortzeko esan ziguten, da horretik etorri gea mozorratuta. Eta 6 egun luzetan, ze asmo duzuen nola antolatuko dituzen inauteria hauek? Guk ja edadekok urrungo honetan ikusi pixkat. Baina laitasuna ikusten da ez, zuen aurpegietan ilusioa eta gogoa badela. Hori bai. Disfrutatu, 6 egun luzez karrozak, txaranga, musikariak eta Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea ona inauteriez gozatzera, zuerekin batera gozatzera, beraz, mila esker eta gozatu. Eta biharko partez gaur txistorra da dauko. Bai? Bai, txistorra da. Egunez egun antolatu dituzue ekitaldi desberdinak edo beste... Gaur ala tokatzen dut, ala zelebratzen dugu. Txistorra dakin bukatzen dugu. Oso ondo. Urrungo astean jai. Oso ondo, disfrutatu inauteriez eta gozatu. Bale, eskerrik asko. Hain justu Tolosan jokatuko du asteburuan Ados Pilotak, gaur aurkezpen ofiziala egin dute udaletxean eta bertan izan da udan earbeo. Ados emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatutako eskuz binakako txapelketaren final ordenei asteburu honetan ekingo zaie Tolosako inauterietan. Ondorengo final ordenak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan jokatuko da martxoaren 5ean. Partida hauek guztiak 11an ikusteko eta jarraitzeko aukera izango duzue eta hain justu Tolosan izango den finala ordena astelenean joko zelaia saioan izango duzue. Euskarak helburuik betetzen, eta gure helburuetan bazeon, Beotibarra etortzen eta Beotibarren pilotan aritzen emakumeek. Bada, kirolen bueltako aipamen honekin iritsi gara, gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara, gaurkoan Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Eraitz Saez de Egilaz izango dugu elkarrizketatu nagusi gisa, beraz, ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Luxa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek asken atxematu. Ez dut ipuinetan sinesten.
Hondamendia Antzeslanak denok bizi izan dugun egoera kontatzen digu hainbat ikuspuntutik. Zaldibarko Luizian hasten da istorioa eta pandemiaren oroitzapenak gogora ekartzen ditu. Horrekin guztiarekin lanak azken urte hauetan ikasitakoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat getuko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola birasmatzen dugun elkar bizitzen. Esan zuen gintzan, zelan tratatzen ditugu gure langilegoa bebai, eta zelan pandemiak bata bestearen gandik urrundu gaituen, eta zezaia izan den, elkarrekin egotaren goxotasun hori erabiltzea bizitzari aurre egin alizateko. Badakizu izan den oso barregarria, pandemiaren garaiko gauzak kontatzen hasi ginenean, eta hori oholtzan jartzen hasi ginean, begiratzerakoan konturatu gara oso barregarria dela. Osea, eserrek ezeukan zentzurik. Orduan, badibidez horri indarra eman diogu. Eta bada gero izaera kultural bat. Gure antzerkia, euskal antzerkia da. Eta gure komunitatean, gauzak krudelenak ere humorez kontatzen dira, begira bertsolaritzak duen gaitasuna, gauzarik latzenak kontatzeko, eta batzutan humore puntu batekin. Eta personaje bat baino gehiago daukasunean, apur bat historiaren kontzientzia daukasunez, konturatzen zara zu historioaren parte bat zarela. Eta parte guztiek daukate garrantzia. Eta parte guztiak alik eta hoberen egon behar dute eginda. Eta orduan horrek laguntzen dizu, personaje bakoitza askoz ere sakonago ulertzen eta interpretatzen. Nire ustez problema da zergatik planteatu behar dugu galdera hori, euskaldunak baldin bagara. Euskerarekin gertatzen zaiguna da, ez dagoela espazio bat gu izateko, gure bizitza bizitzeko, eta nik uste dut plazerraz jende asko bere bizitza ematen duela hori bultzatzeko, baina gauza natural bat izan beharko litzateke. Amabiterdiak iristear direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean elkarrizketatu nagusi gisa Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Eraitz Saez de Egilaz dugu hemen, beraz ondo etorri Eraitz. Kaixo, egun. Tira, elkarrizketarekin hasteko apur bat osasungintzara begira jarriko gara ez, izan ere, gaur greba dute Nafarroan, langile publikoek ere bat egin dute, eta, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ere egoera ez da xamurra. Nola iristen diozu ez, protesta honi, greba honi, eta gainera, EAN ere ez, badira hainbat protesta martxan. Bai, gukarri eta garbi Bildutik
elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da, guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko anbizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula aurrerantzean ere. Bai, ez izan ere Nafarroan eta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egin batean badira aldarri batzuk eskutik doazenak lurralde bietan eta, bestak beste Euskal Herria Bilduk legegintzaldiko edo, 2023. Urte honetako lehenbiziko bilera horietan bai azpimarratzen zuen erronka nagusi bat, Osakidetzan, eraldaketa bultzatzea izango zela, ez hor zer da bilatzen duzuena? Guk argi daukaguna da, orain arte instituzio publikoetan ere defendatu izan ditugun aldarri horiek gaur-gaurkoz geroz eta geriagoak diren arazo batzuetan ikusten ditugula. Gainera osasun publikoa hitz egiten dugunean, nolabait bada guztiok ikutzen gaituen gai bat eta guztiok bizi dugu modu kezkagarrian edo alarma egoera batetik ere Osakidetzan bertan gertatzen ari dena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa mailan ikusten dugulako itxaron zerrendak nolakoak diren edo eta horren bueltan denok dugulako istorioren bat kontatzeko edo adierazteko ez eta saldatzen gaitu ere egoera horrek, baina aldi berean ere eta uste dut hori azpimarratzekoa dela guztiok ezagutzen ditugu ere osasun langileak, beraiekin harremanetan gaudelako, gertukoak direlako, baina beraiek atenditzen gaituztelako profesionaltasun osoz ere eta ikusten dugu beraien lan baldintzak ez direla behar bezain duinak eta ez direla bermatzen eta etorkizunean ere ez dakigula zer pasako den Osakidetzaren arloan ez. Orduan guk argi daukaguna da, orain arte egin ditugun aldarri horiekin bat egiten dutela gehiengo sindikalak deitu dituen mobilizazio horiek eta gehiengo sindikala eta osasun langileak ere lanean ari direla hori dena bermatu ahal izateko eta guk orain eta beti egin dugun bezalaxe aldarri horiek eramango ditugu dagokion instituzio publikoetan defendatzera, ez? Ezinbestean pentsatu behar dugulako osasun sistema publikoa denona dela, denona izaten jarraitu behar duela eta guk defendatu ezean ikusten ari garen privatizazio egoera horrekin jarraituko dela eta nahita ez, atera behar garela kalera eta osasun langileek exigitzen duten horri aterabide bat eman behar zaiola eta Jaurlaritzak muzin egin arren bertan jarraituko dugula. Izan ere hor badira langileen aldarriak, baina era berean ere salatu izan duzue askotan Osakidetzaren gobernantza eredua, bera ez hor bestak beste ere bada Donostialdeko esiaren bertan gertatutako kargua betzeak eta horrek ekarri dituen ondorio guztiak. Bai, ikusten ari garena da azken hilabeteetan, urteetan ikusi dugun nola baiteko privatizaziorako joera bat, gobernantza eredu estanko bat eta zarkitua geratu dena ere eta egungo errealitateari erantzuten ez diona eta azken hilabetetan ikusi dugu da gatazka horrek gain hartu duela eta benetako arazoak sortu direla Donostialdeko esian bertan, baina beste eremu eta arlo askotan ere ez. Orduan horri bestelako aterabide batzuk eman ahal izateko guretzat ezinbestekoa da osasun langileak entzutea, beraiekin harremanetan izatea eta gobernantza askoz normalago bat edo horizontalago bat martxan jartzea Osakidetzak berak ere eta dauden aldarri desberdinak OPEen kasuekin ere azken asteetan kaleratera direlako hainbat osasun langile, ikusi beharko dugu ere zer gertatu den bertan eta nola emango zaion bestelako aterabide bat ezin duguna jarraitu da eta uste dugu gainera Jaurlaritzak zentzu honetan eta sagardui sailburuak berak entzungor egiten diola denbora guztian, oposiziotik egiten diren kritika horiei, baina batez ere entzungor egiten diola osasun langileak exigitzen ari diren horiei eta herritarrek sufritzen dugun eguneroko karga horri ere. Eta herritarrek sufritzen dituzten kargez, gaztei begira jarriko gara une batez, izan ere orain gutxi gazten emantzipaziora begira eta apurrate gaur egun den egoera aldatzeko proposamen bat aurkeztu zenuten, ez? Zertan datza edo zer erantzuteko? Bai, guk argi daukaguna eta ikusten duguna gaur egun emantzipazio tasak berak
bera egin duela izugarri Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, baina orokorrean Euskal Herrian bertan arazo larri baten aurrean gaudela, eta zentzu horretan adibidez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa bizitzen ari garena drama bat bezala irudikatu dezakegula, ez? Gazteo gure bizitzen gain erabakitzeko izan beharko genukeen erabakimen eta gaitasun horri denbora guztian oztopoak ikusten dizkiogulako, eta ikusten dugulako ez dela gai, ez gerela gai momentu hauetan gure bizitzak autogobernatzeko edo gure bizitzen gain erabaki errealak hartu alizateko, eta batez ere erabaki horiek denboran ere sostengatu daitezen orduan. Egoera larri honen aurrean, gogoratu behar da adibidez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emantzipazio tasa estatuko baxunetariko bat, altuenetariko bat, baxunetarikoa tasa eta emantzipazio adina altuenetarikoa dela, ez da, orduan, hemen askotan esan izan du da, hemen gauzak ondo doazela eta oasi batean bizi ahal izan garela, baina hori ez da horrela izan sekula eta desde logo agerian geratzen da ere egoera honetan. Guk horren ondorioz emantzipaziorako neurri batzuk aurkeztu ditugu berehala aplikatu beharko liratezkeenak instituzio desberdinetan. Bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoako gobernuari dagokionean, bai Nafarroako gobernuari dagokionean, baita beste instituzio publiko batzuetan ere. Etxe bizitzari eta enpleguari eragiten diotenak, eta gehien bat planteatzen duguna da soldatari dagokionean 1.400 euroko soldatak bermatu behar direla, eta etxe bizitzari dagokionean gure bizitzak alokairuan egitea bermatu behar dutela instituzio publikoek ere, eta horretarako neurri desberdina jarri ditugu. Izan ere, zein da behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan gaztei bideratutako etxe bizitzen egoera, ez da kantitate aldetik, okupazioaren aldetik? Bueno, hemen arazo larri baten aurrean gaude, eta hori gainera behin baino gehiagotan adierazi dugu, ez? Etxe bizitza oinarrizko eskubide bat izanagatik ere negozio iturri bilakatu dela, eta gaur-gaurkoz arazo larri baten aurrean aurkitzen garela, baina eske gainera ikusten ari garena da, hilabetetik hilabetera egoera gehiago luzatzen dela denboran, eta arazoa handitzen eta areagotzen ari dela. Eta etxe bizitzarenak jada gaina hartu zuela esaten genuen orain dela urte eta hilabete batzuk, topea jo duela esan dezakegu, baina ikusten dugu ere aurrerantzean okerrera egin dezakela ez baditugu neurriak eta bermeak jartzen gaur-gaurkoz. Azken aldian adibidez, gauza pertsonalengatik bi aritu behar izan du naiz, idealista bezalako plataformetan Donostian etxe bizitza baldortzeko, eta gaur egun ez dago ez da etxe bizitza bat 800 eurotik jesten dena. Eta 800 euro gela bateko etxe bizitzetaz hitz egiten ari garenean. Orduan, alokairuaren prezioa eremu pribatuan izugarri altua da, baina alokairu publikora begira jartzen balin bagara ere, ikusten dugu badirela 60.000 eskatzaile gaur egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta eskaintza 26.000 etxe bizitzakoa dela. Orduan, drama honen aurrean, egoera larri honen aurrean, hainbat eta hainbat neurri hartu daitezke. Alokairuak mugatzetik hasita, prezioa mugatzetik hasita, alokairu pribatuari dagokionean, etxe bizitza parke publikoa handitzeraino, ez? Eta ikusten dugu behin eta berriz Jaurlaritzak adibidez ezetz esaten digula neurri horiek hartzeko momentuan, eta entzungorra egiten diola gazteek dituzten arazoi, baina orokorrean ere gizarteak duen arazo batiz. Etxe bizitzaren arazoa ez da partikularra, ez da gazteena bakarrik, eta zoritxarrez ikusten dugu denboran zehar ziurgabetasun hori handitzen eta areagotzen doala. Izan duzu ez, ezkor dela Jaurlaritza ez, halako neurriak aurreatara nahian, zein da atzean den nahia edo arrazoia horretarako? Guk argi daukaguna da, azken urteetan Jaurlaritzak hartu dituen neurriak ez direla nahikoak, ikusi dugulako nolabait momentuari erantzun ahal izateko eta benefizio bat lortu ahal izateko edo nolabait partxe bat jartzeko politikak planteatu dituztela orain arte, eta hor politika izarra litzatekeena Jaurlaritzarena Gaztelagun bera da, baina Gaztelagunek oinarrian egiten duena da zuri ematen zaizun dirua gazte bezala alokairu eskandalagarri bat ordaintzeko zuzenean jabearen poltsikora doa, ez? Gazte batek hartzen duenean Gaztelagun alokairua ordaintzen du horrekin, baina oinarrian prezio horiek bermatzen eta inkluso justifikatzen ari garela ere esan dezakegu. Baina horretaz gain Jaurlaritzak izan du eskumena gazteria politiketan eragin ahal izateko, izan du aukera bestelako politika batzuk martxan jartzeko, eta ez dira planteatu. Planteatu diren gauza bakarra da, eta hori jada Artolazabal bera sailburua, gazteria sailburua zenean ere, adierazi zuen bezala aisialdi politikak egitera dedikatu da orain arte. Hori baloreak kendu gabe edo balioak kendu gabe,
emantzipazioari lotutako estrategiarik ez da izan, eta gaur-gaurkoz gazteria legea onartuta ere, ez da bide horri bat markatzen emantzipazioaren inguruan hitz egiteko. Ulertzen delako behin eta berriz emantzipazioa dela nolabait gurasoen edo tutore legalen etxetik alde egitea, eta behin alde eginda jada arazoa konpondu dela. Baina nork bermatzen digu guri ez, behin alde eginda ibilbide horiek, bizitza prozesu horiek modu sostengarrian, modu erosoan eta modu oparoan garatu ahal izango ditugula, ez? Hori dena ez du bermatzen Jaurlaritzak. Eta ibilbide horretan ez gazteek egin gurako luketen, ibilbide horretan, aipatu dituzu zenbait horma, batetik soldatak, bestetik, emantzipazioa din horretan eragiten duten beste hainbat kontu badira ez, berez gazteek ez zer egin barriote aurre, emantzipaziorako sarbiderik eukiteko. Gaur egun agerikoa da gazteek adibidez etxe bizitzaren arloan zailtasun errealak dituztela, etxe bizitza batera sartu ahal izateko, alokairu pribatuan eskatzen diren baldintzak eta beharrizanak izugarri gogorrak direlako, kontratu mugagabeak exigitzen dituzte askotan, edota hainbat eta hainbat gauza, ez? Horretaz gain ere ikusten dugu adibidez bataz beste azkeneko ikerketek adierazten dutenaren arabera gazteek kobratzen duten soldataren 80% bideratu behar izaten dutela etxe bizitza ordaintzera, alokairua ordaintzera. Ordan, alokairuari dagokionean alternatiba oso gutxi existitzen dira, esan bezala alokairu publikoa eskasa delako eta pribatua ez dagolako erregulatuta eta bakoitzak bere bidea egin beharko duelako eta askotan oso zaila delako horrera ateratzea bera ere ez. Baina soldatari dagokionean ere prekaritate infinitu batean bizi gara. Eta ikusten dugu nola hainbat eta hainbat enplegutan prekaritatea sustatzen den eta gainera adibidez Jaurlaritzak pizgarriak ematen dituela hainbat enpresei programa desberdina dituelako gazteak enpleguratzeko eta pizgarri horietan ez da baldintza bezala zehazten gazteak prekaritate horretara ez kondenatzea ez. 6 milioi euroko aurrekontua bideratu zuen 2020 urtean lehen aukera bezalako programa batera Jaurlaritzak eta 500 kontratu baina zerbait gehiago bakarrik egin ziren, baina gainera 500 kontratu horietatik 200 bera ere praktika kontratuak izan ziren. Orduan arazoa areagotzeaz gain ikusten dugu honi aterabide bat eman ahal izateko ezarri behar direla prekaritatea diruz ez finantzatzeko neurri zehatzak eta konpromiso hori hartu behar duela Jaurlaritzak. Ez baina horre, soldatak aipatu dituzu batetik, prekaritatea bestetik, eta orain gutxi ere Jaurlaritzak gazteen enpleguaren datu batzuk eman zituen, soldatei begira ez, prezioa zenbatan zen, eta 10 urtetik ona jaitsi egin da hori gainera ez, beraz, hor lan merkatuan ere, berez, arlo politikotik ere badanon eragin. Bai, 150 euroko jaitsiera ikusten dugu azken 10 urteetan, ez? Jaurlaritzak berak gazteen emantzipazioari lotutako estrategia bat aurkeztu zuen orain dela hilabete batzuk, eta estrategia horretan datu batzuk atera zituen, eta datu horiek eskandalagarriak dira, soilik Jaurlaritzari batzuetan entzungor egiten dela Jaurlaritzak, eta ez duela ikusi ere nahi bertan zer planteatzen den, ezta? Soldatari dagokionean ezinezkoa da bideratzea bizitza duin bat zentzu horretan. Eta gainera ikusten ari gara horretaz gain ere ez, gentrifikazioak, turistifikazioak gure herrietatik alde egitea eskatzen duela. Eta nolabait, uneoro gazteak ziurgabetasun egoera baten daudela, bai etxe bizitzari, bai enpleguari dagokionan, eta ez dakigula denboran zehar zenbat iraungo duen horrek, eta ez dakigula etorkizunean ere zer espero daiteken. Eta askotan ez gara konturatzen ere familiaren babesari esker egiten dugula aurrera, baina zer gertatzen da familia referenterik ez duten gazteen kasuan, egoera sozioekonomiko zaurgarriak bizi dituzten familien kasuan, horien kasuan emantzipazioa jada ezinezko bihurtzen da ia, eta orduan horren aurrean nolabaiteko estrategia eta plan estrategiko integral bat ez izatea eta momentu oro partxeak jartzen aritzeak ez du balio, edo ez dugu behintzat ematen benetako emantzipaziorako aukera errealik. Bai, ez baina hor, aipatu duztu ere ez, politika publikotatik soilik irauli alko litzatekeela hau, bestela arlo pribatuari mesede egingo zaiolakoan, eta hor beraz aipatu dituzu ez lehen neurri batzuk emantzipazioarekin lotuta ere, zein beharko litzateke izan lehenengo pausua? Guretzat, badira neurri batzuk berehala hartu beharko liratezkenak, ez? Eta horien artean badago etxe bizitzari lotuta uste dugula benetan
gure bizitza ibilbideak alokairuan egitea bermatu behar dela, alokairua ere alternatiba egoki bat iruditzen zaigulako, eta zentzu horretan arlo pribatuan daukagu arazo handienetariko bat, eta hor ezinbestean alokairuak mugatu behar dira. Eta jada ezin gara gehiago itxaroten ibili, eta iruditzen zaigu ere orain arte egin ditugun proposamenak, lege proposamen bat kasu, onartu beharko lituzkeela Jaurlaritzak berak, ez? Baina horretaz gain ere, gure ustez, gure eskualdean bizitzeko aukera izan behar dugu, guretzat importantea da gure komunitateari errotuta bizitzeko eskubide hori, ez? Eta gure eskualdean gure bizitza ibilbideak egiteko, etxe bizitzara ehuneko 30 bakarrik bideratu beharko genuke gure soldataren ehuneko 30 baino ez, eta horretarako neurriak hartu behar dira. Eta era berean ere, alokairu merkatu publikoa edo parke publikoa handitzeko badira hartu daitezken hainbat eta hainbat neurri, hoien artean adibidez, etxe bizitzak lehentasunez erosteko eskubide hori garatu beharko luke Jaurlaritzak. Eta enpleguari dagokionean guk 1.000 euroko soldata exigitzen dugu, eta uste dugu hori zehaztu behar dela. Ze Europako gutun sozialak adierazten du herrialde baten batazbesteko soldataren ehuneko 60 izan beharko litzatekeela gutxieneko soldata, eta hori hemen 1.000 euro da, ez dira 1.080 euro, eta horrek planteatzen du horri aterabide bat emateko hori sustatu behar dela. Baina sustatzeaz gain ere, enpleguratze programa desberdinetan gaztei dagokienak edo bestelakoetan planteatu behar da 1.000 euroko soldatak bermatu behar direla, eta kontratu horiek mugagabeak izango direla, eta ez direla partzialak izango, ez? Prekaritatera kondenatuta bizi diren gazte horiek adibidez ez dutela jarraituko praktika kontratuak egiten eta horiek sustatzen. Orduan, horiek hartu ezean, gaur-gaurkoz, ez dugu uste hartzen diren neurriak etorkizun duin bat bermatzekoak izango direnik. Horre Urkulluren gazte politikak kritikatu izan dituzue maiz, dituzue proposamenak biderik ikusten duzue edo, hauek aurrera ataratzeko biderik? Zaila izan da, Urkulluren mandatu honetan hasteko gazteria politiken inguruko hausnarketa serio bat egitea, ze apenas egon dira gazteria politikak, esan bezala ere Artolazabal sailburuak sail hau hartu zuenetik eta gazteria politikak hartu zituenetik gazteria lege bat egiteaz gain oso neurri gutxi ikusi ditugu benetan bestelako errealitate bat mahai gainean jarri ahal izateko. Ez dira bermatzen gazteen emantzipaziorako ibilbidean hitzak, ez da bermatzen gazteen emantzipazio hori denboran luzatzeko aukera errealik, eta ikusten dugu nola momentua iristen denean erantzuten diotela nolabaiteko improvisazioz, eta batez ere partxe horiek jarriz eta jakin gabe oso ondo zertara joan behar direnez. Ez da elkarrizketa serio bat egon oposizioarekin, eta batez ere, eta guretzat larriena, ez da elkarrizketa serio bat egon gazte eragileekin, gazteekin, eta benetan parte hartze politikorako ez da aukera errealik izan, ez? Orain estrategia bat dago mahai gainean, gazteria emantzipazio estrategia bat, baina horretan ere ikuste ditugun neurriak hasteko ez dira berriak, orain dela urte batzuk eta orain dela hilabete batzuk jada hartuak izan dira, Gaztelagun bera dago neurri horien artean eta Gaztelagun 2019 dago hemen, beraz neurri berriak apenas daude, baina ikusten ditugunak ere ez dute etorkizunean izan ditzakegun galderak antizipatzeko aukerarik ematen. Eta horrek adierazten du gazteria politikak ez direla sekula izan lehentasuna Jaurlaritzarentzat, eta ikusten dugu ere nolabait aukera bat ematen dietela neurri zehatz batzuk aplikatzeari, baina neurri horiek ez direla ondo baloratzen, ez direla analisi serioak egiten, eta ez dela ikusten agenda politikoaren erdigunean gazteen emantzipazioa, ez? Eta arazoa larria izanik ere, guretzat garrantzitsuena da gazteen bizitza duinak eta oparoak bermatzeko ez dela benetako esfortzurik egiten instituzio publikoetatik, eta beti gaudela bigarren lerro horretan. Adiego marko gara orduan ez, aldaketarik emango den, eta horra Artolazabal aipatu zu tarteka, beste gehi bat iritziko diogu izan ere, bere ordezkoa iritsi da Jaurlaritzara, atzo bertan ez, sinatu zen akta eta ekitaldia egin zen, eta Artolazabal bertan izan denetik, sail horrek ez, gizarte politiken saia, justizia saia, eta berdintasun saia ere ez, bere esku izan da, eta eman ditu titularrain bat, nola baloratzen duzue bere ibilbidea? Artolazabalen saia bera guk hasieratik adierazi genuen
lan gehiegi zituen sail bat zela eta makrosaila deitu izan zitzaion ere bere momentuan eta iruditzen zitzaigun eta iruditzen zaigu oraindik ere gauza gehiegi abarkatzen dituela bertan, ez? Hasiera batetik ikusi genuen adibidez gazteria politiketan improvisazio orokor bat ikuste genuela eta hori zela zoritxarrez bizi genuena eta ikusi dugu nola gazteria politikak lehendakaritzara pasa direnez, eta horretan ez du behar adinako lanik egin. Baina bestelako gaietan ere, adibidez berdintasunari dagokionean, hasieratik adierazi genuen hori ez dela bidea, eta ezinbestean lehen zegoen bezala berdintasunak lehendakaritzan egon beharko lukeela. Eta hori izan da gure aldarria eta aldarri berdinarekin jarraitzen dugu, ze ikusten dugu adibidez, saio horretan ez dagoela berdintasun zuzendaritzarik edo ez dagoela baldintzarik berdintasuna beste modu batera ez gestionatzeko eta landual izateko patxadaz eta gaitasun osoz ez. Baina berdina esan dezakegu ere justiziari dagokionean, bai egon dela transferentzia bat, eskumen batenak hartzen eskumenari dagokionean, baina gainontzeko gaietan nahiko berandu eta improvisazioz ikusten dugu eta ez ditu eman beharreko adinako erantzunak eman eta berdin esan daiteke gizarte politiken arloan ere. Azkeneko pleno kontrolean adierazi genuen izugarrizko suspensoa eramaten zuela gizarte zerbitzuen sistemari dagokionean, ez? Ez dituelako garatu beharko lituzkeen hainbat eta hainbat dekretu lan, ez dituelako adibidez ratioak egoitzetan, ez? Eta bere esku dauden langile horien lan baldintzak begiratzen balin baditugu edo zaintza sistemari erreparatzen balin badiogu, oso feminizatua den eremu bat izanik, ez ditu aurrera pausoak eman termino horietan. Beraz, uste dugu askoz ere lan oparoagoa eta positiboagoa egitea posible litzatekeela, ikusita ze lankarga duen eta ikusita agian guztiz garrantzi handiko saila gestionatu duela. Bai, ez, baina, ez, 11 kontu sartzen dira sail horren barruan, oin badirudi, beste pertsona batek jarriko diola aurpegia horri, uste duzu aldaketarako tarterik izango dela hor? Ba, ia ezin esan dezakegu, ezin antizipatu dezakegu etorkizuna bera ere, baina egia da Artolazabalen saila, makrosaia izatea Jaurlaritzaren ardura dela edo gobernu programaren ondorio bat izan dela edo beraiek hartutako erabaki bat izan dela, ezta? Orduan, etorkizunan etorriko dena, jakingo dugu zer izango den, baina desde luego persona bat beste bategatik aldatuta ere ezinbestean ez ditugu ikusiko eraldaketak, hainbat eta hainbat etxeko lan gelditzen dira egiteko eta batez ere ikusi behar da Jaurlaritzak ze prioridade dituen. Eta Jaurlaritzen prioritateen artean ez da sartu gaur gaurkoz gizarte sistema egoki bat planteatzea herri honetarako, zaintza krisiaren aurrean benetako alternatiba errealak eta integralak planteatzea instituzio publikoetatik edota berdintasunari behar lukeen zentralidade politikoa ematea, ez? Eta zer esan izek ez gazteria politikei dagokienean, ez? Orduan, ezin jakin, baina valorazio positibo edo negatibo horik ere ezin egin dezakegu. Bai, hor bestak beste lehentxeago espetxeen eskumenaren transferentzia aipatu duzu, ez? Aldaketak ikusi ditugu gerora, nola baloratzen dituzu, ez? Ibilbide hau kasunetan izan ere, azken asteetan ere, Euskal Presoekin lotutako hainbat berri iritsi dira. Bai, guk hor ikusten duguna da, transferentzia bera positiboa izan dela eta izan daitekeela gure realitate politikorako eta sozialerako, ez? Uste dugu transferentzia hori garrantzitsua dela, bestelako kartzela eredu baten inguruan ere aritzeko eta hemen erabakiak hartu ahal izateko eta erabaki horiek gure realitatearen arabera gestionatzeko eta horiekin plantatzeko hemen, baina bai ikusten duguna da eta askotan ez, errelato politikorako ere transferentzia bat izan dela edo transferentziaren hasierako momentuetan asko errelato politikorako erabiliz dela, Euskal Presoek kasu honetan egin beharreko gauzez aritu zirelako askotan Artolazabal bera ere, baina guk ikusten duguna da ezinbestean Euskal Preso politikoek gainontzeko presoek izan beharreko eskubide berdinak izan beharko dituztela, ezinbestean salbuespenezko egoera eta politika horiek eta justizia hori alboratu egin beharko dela eta sistematikoki beraiek izan beharreko eskubide guzti horiek bermatuak izan beharko direla, baita hemen dauden kartzeletan ere ondo egon daitezen eta ibilbide oparoak izan ditzaten bermean jarri beharko direla eta Jaurlaritzak ere baduela zer egina.
Eta azken egunetan, sail horri tiraka iritsi da memoria historikoaren legea bera, akordioa, Elkarrekin Podemosekin batera nola baloratzen duzu hau? Bueno, aztertu beharko da zehazki akordio horrek zertan datzan, ze ekarriko duen ere etorkizunera begira guk termino horietan, oraindik ere negoziazio fasean jarraitzen dugu, lege hori ez dago itxita eta badira aukerak edo dana dalakoa eztabaidatzen jarraitzeko oraindik ere Podemosek egindako akordio horren balorazioan ez gara sartuko, baina bai guretzat ezinbestekoa dena dela bi mailatako biktimen aurrean aurkitzen garela askotan eta frankismoak eragindako biktimak bigarren mailakoak izan direla edo horrela baloratu izan direla ere instituzio publikoetatik eta berme politiko erreala jarri behar direla aurrera begira hori benetan beste modu batera izan dadin, ze herri honetan gertatutako guzti horrek izan behar duela kabida lege horretan eta memoria historiko kolektiboa eta denona izango dena eraikiko balin badugu denon minak, denon egoerak eta denon bizipenak bertan plasmatuta izan beharko direla, beraz guk helburu horrekin abiatu genuen negoziaketa eta oraindik ere ikusteko gaude negoziaketa horrek zer emango duen. Eta memoriarekin lotura ere badute torturek, ezta? Eta justu astelen honetan ospatu zen nolabait esatearren torturaren aurkako eguna eta hor, hainbat ekitaldi ikusi genituen, adierazpenak hala ere bai jendeak bota zuela falta, bai Nafarroako gobernuaren kasuan zein EAEkoan, adierazpen instituzional baten falta. Bai, zoritxarrez oraindik ere bagaude momentu batean egia, justizia eta erreparazioaz hitz eginda ere edo hitz eginagatik ere hainbat eta hainbat errealitate ilunean gelditzen direnak, ez esanik ez torturarenak, milaka euskal herritar izan dira torturatuak eta horrek inplikatzen du horri aterabide bat emateaz gain, bertan gertatutakoa ere ikertu behar dela eta etorkizun bat eraikiko balin badugu eta denok izango dugun imaginario kolektibo horiek eraldatzeko aukera izango balin badugu, nahita nahi ez jakin behar dugula zer gertatu zen, eta torturaren egunak Joxe Arregiren urtemuga bati erantzuten dio, baina 14 pertsona izan dira eraiak Euskal Herrian, Euskal Herritarrak torturatuak izan direlako, eta 5.000 pertsonatik gora izan dira torturatuak. Horrek inplikatzen du hemen badirela min batzuk oraindik ere azaleratu ez direnak, badirela egoera batzuk oraindik ere jendeak behar bezala egian ezagutzen ez dituenak, eta ezin dugu utzi. Euskal Herrian gertatu den guzti hori atzean ezin dugu utzi, eta ezinbestean jakin behar dugu zer gertatu den ikertu behar dugu, baina jarri beharko ditugu bermeak ere, gertatu den hori berriz errepikatu ez dadin eta ikusi beharko dugu ere zergatik eman diren egoera horiek eta torturatuen kasuan oso latza izan da, behin baino gehiagotan adierazi da, herriak berak adierazi du ere oso latza izan dela eta horrekin ezin dugula, karga horrekin edo motxila horrekin ezin dugula jarraitu eta instituzio publikoek egin beharko dute kritika bat hemen gertatu denaren inguruan eta adierazi beharko dute etzela justua izan eta estatuak eragindako violentzia horrek erreparazioa egia eta justizia exigitzen duela. Eta ezinbestean hori ja etorri beharko den zerbait da, ze nik uste dut herritarrek ja ez dugula ulertzen herri honetan gertatutako gauza batzuk beti atzean geratzea eta inork ez atera biderik ematea. Elkarrizketarekin bukatze aldera eraitz, kontu hauek alaxe utzita, hauteskundeak batoz aurki, maiatzean izango dira, eta Euskal Herria Bildutik nola ikusten zarete erronka berri hauei aurre egiteko? Egia esan, ni pertsonalki oso emozionatuta eta nahiko pozik nabil azkeneko asteetan. Egia da ere, agian ez dudala aukerarik izan herri asko zapaltzeko edo herri askotan egoteko, baina Maialen Iriarte bera gertutik egoten naizenez berarekin, berak adierazten duenaren arabera izugarria izaten ari da, kasu honetan Gipuzkoan ari ez izugarria izaten ari da, jendearen babesa, emozioa eta alaitasuna ere zentzu horretan. Adibidez, Pasaian bertan aretoa bete eta nolabait emozio kolektibo hori ikusten zen. Baina nik balioan jarri nahiko nuke adibidez, azken asteetan eta azken egunetan ikusten ari garen hautagaitzen edo alkategaien oparotasuna. Eta balioan jarri nahiko nuke adibidez ere, zenbat gaztek hartu duten aurrera pausoa hori emateko, ambizioz emateko lekukoa, eta nolabait hainbat eta hainbat alkategai gazte izango ditugula Euskal Herrian, Lizarra, Tafaia, Tutera, Irunberri, Zizur, Berriozar, Bermeo, horiek denak gazteak izango dira, eta askotan adierazi da ea gazteak non dauden politikan, edo ez dugula parte hartzen, edo dena delakoa, eta
hemen gaude eta gainera geratzeko etorri gara, baina batez ere izugarrizko ambizioz eta ilusioz izango ditugu, beteta izango ditugu urrengo hilabeteak, eta uste dut EH Bilduko komunitateak badakiela hauteskunde hauek irabazteko momentuan gaudela, 10 urteek irakaspen asko eman dizkigutela, eta orain arte adierazi digutenaren kontra gai garela hau egiteko, askoz gehiago egiteko, gobernatzeko, eta gai garela errealitateak eraldatzeko, eta beraz, balioan jarri gure hautagai guztien kemena, indarra eta ilusioa, eta emozio kolektibo hori elikatzera goaz. Aipatuzun ilusio horri helduta hemen utzu behar dugu elkarrizketa eraitz, mila esker gaur gurean izatearren. Zuri. Eta laster gara bueltan solasaldiari ekiteko. Baino ez Zipruztin bakan bat zuen gomutaz Lertzedin nahi ez pagen nuen paisaiarik aurki aldaiteke arrazoiz moldatzen ez den lurralde arkaiko urrunean etenik gabeko aririk ondo lotutako paisaiarik aurki aldaiteke arrazoiz moldatzen ez den lurralde arkaiko urrunean haraxe itzuli beste
Ordu bata pasata iritsi da gaurko eguneko solasleari ekiteko unea, eta horretarako gaur ditut hemen albo banatan, Jose Ramon Becerra eta Alaitz Argandoña, ondo etorri. Eguerdion. Tira, basiko gara, osasungintzaz hitz egiten, izan ere gaur greba dute Nafarroan, osasun bideko langileek, baina bat egin dute ere sektore publikoko beharginek, badugu bideotxo bat kokatzeko gaia eta helduko diogu. Bai, atzo ikusi genuen osasun departamendua ez daukala borondatea negoziak eta aurrera emateko, eta ikusi dugu ez dela borondatea aurrera emateko. Orduan, erabaki genuen, zela denbora galtze bat, gu bihar daukagu greba bat egin behar dugu, eta guk orain, momentu honetan, horretan egin behar dugu indarra. Ahalik eta jende gehien ateratzea, indar egiteko, eta lortzen dugun berriro departamentuakin esertzea, eta aurrera ematea gure puntuak. Okerrez banai, 29.000 langile egon dira gaurko egunera deituta greba egitera, hor, azaldu apur batez, saiatu direla, negoziaketen bitartez hau aurrera ez eramaten, baina dirudienez, bere horretan geratu da gobernuaren proposamena bera, eta heldu diote grebari, eta ikusi ditugu hor irudi batzuk. Bai, orain dela bi aste komentatzen genuen, medikuek lortzen badute soldata igoera jarraian gainontzeko osasun langileek gauza bera eskatuko dute, eta hala gertatu da, eta 15 egun bakarrik pasatu dira, eta hemen dago 100.000, noski osasun langileek harto daude, soldata igoerak nahi dituzte, baina batez ere euren lan baldintzak hobetzea. Eta osasun bideak uko egin dio arazoari eta hitz egiteari, eta greba da irtenbide bakarra. Baina esan duzu nola bestek ere eskatuko zutela, eta ja ez osasungintzako bakarrik, baizik eta ez administrazioko langileak ere batu egin dira. Bai, espero genuen. Hori dela 15 egun horretaz hitz egin genuen, eta gertatu da, espero genuena. Badakigu greba antolatzea edo greba deitzea oso gogorra dela, langileentzat, da gehiena daukate galtzeko, baina bai ikusten dut murrizketak direla eta hainbat pausuak emateneak ikusita, badala momentu bat igual greba orokor bat deitzea, baina Euskal Herri mailan eta sektore guztietan, eta izatea benetazko plantea ez bakarrik lan baldintza hobeagoen bilatzeko edo bakarrik osasun langileen greba egitea, baizik eta guztiok batera, indarra lortzeko, olako plantea egitea guztiok batera lortzeko, benetako nahi dugun osasungintza bat eukitzea. Nik uste dute bidean gaudela, segia esan da 25ean bebai deitu dute mobilizazioetara joteko, eta bebai Auzo Elkarteen Federazioak bebai deitu egin du hurrengo martxoaren 9an berri osasun zentroetan elkarteratzera ateratzeko, ikusten dugu horrela ez goazela inora, ez? Azken finean zuk esan duzuna, lan baldintzak hobetu beharko dira, arazoa baldin bada, estrukturala, ez dagoela plantillarik, ez, betetzeko eta benetan murrizketei aurre egiteko, orduan, guazen lan baldintzako betzera, jendeaz joateko hemen formatu eta gero joatera beste estatu batera, edo, nik uste dute momentua llegatu da, non alarma gorri batean gaudela eta atera behar garela. Nik uste dute adibidez Frantzian gertatu zen pentsionen inguruan olako
ezagik mobilizazio, baina aman komunikoa, sindikatu guztiek kalera ateratzeko, eta nik uste dut olako zer gertatu beharko da, ze bestela, Osakidetza pikutara joango da, lehen arreta desegiten ari da, Nafarroan gauza bera gertatzen ari da, nik uste dut orain dela momentu, orduan ondo ikusten dut planto bat egitea eta aldarrikatu behar dena. Kasu honetan lan baldintzak, haien lan baldintzak gero onurak ekarriko dizkigute suposatzen da, ratioa dela eta zerbitzua dagokionez, beraz, ni alde. Ea, zelan ateratzen den, dena den kejatzen ari dira, hori gutxineko zerbitzuak izan direla eguneko oso altuak, ez? Eta orduan greba egiteko eskubidea hor murriztu egin da ere. Bai, ez hori askotan gertatzen da, bintzat sindikatuek asko salatzen dute, ez? Lan usta egiten dituztela, eta hor zer dago, berez gobernuaren oztopo txiki bat da, edo? Bueno, oztopo handia, ez txikia, esaten dute, bai, zerbitzu hauek funtsezkoak dira. Baina funtsezkoak dira bai, baina orduan ordaindu behar dira. Funtsezko zerbitzuak eta lan baldintzak eta soldatak ez funtsezko izatea, horrek ez dauka inolako zentzurik. Nik ez dakit greba orokorra, bai ala ez, momentua, baina bai dela momentua mahai gainean edo plazaratzeko eztabaida zen olako zerbitzu publikoak. Ez bakarrik osasungintzan, baizik eta zerbitzu publiko guztiak, zen olako zerbitzu publikoak nahi ditugu, eta maiatzaren hauteskundei begira, alderdi politiko bakoitzak esatea berak zer egingo du zerbitzu publiko horiek hobetzeko, indartzeko edo ahultzeko. Eta benetan, eta jendeak jakin behar du, euren eskubidea da, gero ondo bozkatzeko. Eta ni pentsatzen dut, Nafarroako osasungintzan langileek hala ikusi dute. Gobernua berritu behar dela, eta da gobernuak bere jarrera mahai gainean jartzeko momentua gero jendeak erabakitzeko. Bai, nik uste dut presio soziala inoiz, baino garrantzitsua da momentu honetan. Oso zaila da kaleratzea, kalera ateratzea eta aldarrikatzea, baina nik uste dut momentua dela, ze gero hauteskundeen ostean berriro ateak itxiko dira, eta gizarteon parte hartzea berriro mugatua izango da. Bai, ez bainera hor, osasunaren gaiak, bestain bat bezalase, herritar guztiei eragiten digu, eta, ikusi ditugu, osasunak barnebiltzen dituen arlo guztietan, edo, askotan protestak badirela, baina, agian bateratutako ezerrez, eta gero egia da, agian normalean ikusten ditugula langileak eurak, protestara jotzen, baina agian herritarrek hor ez dute beti bat egiten, gero ikusi genuen adibidez, asteburuan, Ayusoren politiken kontrako eta osasungintzaekin ere lotutako manifestazio jendetsu horiek, ez uste duzue hemen iragarritakoak ere halako tamainakoak izan daitezkela? Nik uste dute bada momentua elkartzeko eta olako aldarrikapen orokor bat egiteko. Printzipioz nik uste dut hauteskundak baino lehen denok bildu beharko garela, bai sindikatua, bai auzotarrok, bai feminista, pentsionista, mugimendu sozial guztiak, eta olako zer planteatzea ikusteko indartsu gaudela eta gure erabakia, gure eskubia dela osasungintza publiko, duina, presentziala aldarrikatzea eta gainera zuk aipatu duzuna. Osasungintza guztiontzat da, osasungintza publikoa. Badago jende bat kanpoan geldituko dela, ze privatizazioa hor ikusten dugu, pausoak aradoaz eta hor dago arriskua jende bat kanpoan egoteko, eta nik uste dut guztiok batera defendatu behar dugu edo babestu behar dugu instituzioek babesten ez dutena, eta da haien eskubideak, ez? Osasun publiko baten aldeko aldarrikapenekin ateratzeko. Begira zer gertatzen ari den orain Andaluzian, nola osasun azpiegiturak diru publikoarekin ordaindutakoak, enpresa pribatuen esku jarriko dituzte haiek erabiltzeko. Orduan, bada momentua mobilizazio bateratuak egiteko bai langileen artean eta bai bezeroen artean edo pazienteen artean. Baina, igual hemen Euskadin ez dugu behar den puntura iritsi, igual Madrilen ja iritsi dira eta ikusten da nola bateratuak direnez oso, askoz gehiago indartsuak direla, ezta?
Hemen ez gara puntu horretara iritsi, baina jendea poliki-poliki kokoteraino dago. Zerrenda gero eta luzeagoak itxarote hori peak gero eta luzeagoak. Orduan, iritsiko da momentua, eta nik espero dut hori maiatza baino lehen izatea, gero geure politikariak euren jarrera plazaratzeko. Izan eror bada, batetik aipatu dugunez, langileen apur bat egoera, edo euren baldintzen bueltakoak, eta gero ere bada, azkenan eredua bera Osakidetzarena, eta hori badirudiez trinkoagoa badela aldatzeko, ez dakite Osakidetzaren gobernantza eredua bera, horizontalago edo vertikalago izan behar den? Bai, barruko gauzak aldatu beharko dira, baina bai zerbitzuak, azken finean nik uste dut privatizazioa hor dekogula beste osasungintza beste era batean, egitearen aldeko batzuk badaudela, lehen arreta ikusten dugu desegiten ari dela, nola zentralizatzen ari den zerbitzuak, naiz eta gero urgentziaz kolapsatu egotea, hori zelan esarri digute arreta telefonikoa, eta hor dago alde batean jende batek ez daukala tresnak hori erabiltzeko, gero dago arrakala digitala adineko jendeekin, eta hirugarren bat, esango nukenik gaixotasun batzuk ezin dituzula kudeatu dei bat eginez, edo dei baten bitartez. Orduan nik uste dut badauz gauza batzuk kontraesanak ematen dutela, hori pandemian zehar, gertatutako hainbat zerbitzuen murrizketak egotea, pediatrian, hainbat zerbitzu iztea, SAMUR udale ambulantziena, gaueko arreta presentziala deustuko pakean, badauz, gauza batzuk ulertezinak direna olako osasun krisi batean, eta batez ere neurri batzuk esarri zituzten gure ustez pentsatzen izango zirela momentukoak erabiltzeko, eta ja betiko geldituko direnak, eta gainera saltzen dizkigutena da, oso komenigarriak direla, jendea pozik dagoela, azken finean ez baditugu kexak ipintzen, eta esaten duanean ez da kexatzea taberna batean, edo hemen gure artean baizik eta benetan idazkiak egiten, edo ez bagara kaldera ateratzen, ez da zertarako balio, gero zu osasungintzako arduradunekin batzean haiek datuak ateratzen dituzte, eta jendea ez da kexatzen hainbeste. Ez da kexatzen behar den moduan, era burokratiko batean, olako ritxoak betetzen, eta nik uste dute zuk aipatu duzuna. Bai, igual ez gaude puntu horretan, baina ez bagara ateratzen hauteskundeak baino lehen ez da zertarako balio ostean egitea. Zeia behin botoak jasota, ez dut uste aldaketarik egongo denik. Margenik horrez da, eta gero aipatu zu bestak beste ez, adibide moduan, zitak edo telefono zegitaren kontori egia da, bazitu horiela, behin pandemia igaroko zenean gauzako obera edo egingo zutela, baina horre, eten egin da oberako bide hori. Bai, eta Jaurlaritzarentzat oso aitzaki ona da pandemiarena, gero ezer ez egiteko, eta zaparrada jasaten ari da, baina zaparradak pasatuko da, eta gero horren ostean zer, privatizazioa. Orduan, zaparrada aprobetxatu behar dugu, esateko argi eta garbi, hau ez dela posible. Berreskuratu bai behar dugula pandemiaren aurretik geneukana, baina berreskuratu behar dugu orain. Eta ez 2 edo 3 edo 4 urte barru, 4 urte barru igual ja ez daukagu zer. Bai, ez da hor, privatizazioak aipatuta, eta baita ere apura gobernuen jarrera, Nafarroko kasuak baituela horrez, ezberdintasun batzuk, medikoen sindikatuaren eskariegatik eta bar, eta, lehen kortan ere ikusten genuen nola atzo beste sindikatuak saiatu ziren negoziatzen, eta honek ez dute biderik izan, eta beste une batzuetan Nafarroko gobernuak bera ez du nahi izan negoziatu, baina salatu izan dute beste sindikatuek, bitarte horretan mediko sindikatuarekin bai jarraitu izan duela negoziatzen, eta hor jarrera baikorragoa zela, ez hor interesak ere badira. Noski, ez da gauza bera batzuekin negoziak eta egitea beste ekimen konparatuta, nik uste dut hori orokorrean gertatzen dela. Bai lan baldintzari buruz hitz egiten dugunean, bai beste hainbat kontu aldarrikapenak egiterakoan, instituzioak erosoagoak sentitzen dira batzuekin besteekin baino.
Ez dakit, Sabino. Bai, eta horretaz aparte, medikuek oso abantaila handia daukate, eskasak direla. Eta orain dela pare bat aste horrela komentatu genuen, bai, medikuei baietz soldata igoerari, eskasak dira eta bestela, beste herrietara edo osasungintza pribatura joango dira, baina gero gainontzeko langilek zer zen, osasungintzan ez daude bakarrik medikuak, horren inguruan dago antolaketa oso handi bat, eta horietan ere lan baldintzak, kaskarrak baldin badira, zerbitzua bera ez da aurrera joango bakarrik medikuekin. Bai, gaina nik uste dut guztiok pairatu izan dute eta pairatzen jarraitzen dute lankarga itzela, ez bakarrik medikoak, izainak eta osasun plantilla, oso administratiboak, eta gainera oso gorra izan beharko da, gero eta zerre gaude eta normalean noren kontra jotzen dugu, normalean atarian dagoen pertsonaren kontra edo mai atzean dagoenaren kontra. Eta nik uste dut hori bebai batzutan ez gara konturatzen ari, langileak direla, lan egiten ari direla eta egiten ari direla alduten guztia, hori da batzutan horiek esaten dutena, ez? Bai, eta euren lana funtsezkoa da, adibidez, garbiketa langileak, garbiketarik gabe, ez dago osasun zerbitzurik, ezinezkoa da. Puntu horretan ikusten da ez direla bakarrik medikuak, baizik eta antolaketa edo antolakuntza osoa dagoela kolokan, zuk esan duzu moduan. Bai, garbiketako langileak adibidetzat jarri dituzula, gaur justuan ere Bilbon elkarteratzatik dute azpi kontratatutako enpresa batetik, egoera hauek salatzeko ere, lankide bat izan da bertan, ea zer dugun horrekin, Osakidetzako garbitzaien protesta batzuk iragarri dituzte, ikus dezagun. Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek 5 urte daramazate lan egin barik, eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Langile hauek bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz, Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Hala erakundearen zuzendaritzari erantzunkizuna exigitzen dioten, eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta. Tira, hor bada, gatazkonetan, eta beste askotan ere aipatzen den kontu bat, Osakidetzak erantzunik ere ez duela egiten, talako negoziazioak, edo bintzat bitartekaritzak eskatzen direnean, horrek ere esaten du asko. Gainera, nik uste dut daudela lehenengo mailako langileak, bigarren mailako langileak, eta hauek ja dira 3. mailako langileak, askotan hitz egin dugu bai garbitzailei buruz, bai residentzietan zaintza egiten dutenei buruz, azken finean, ez dauz homologatuta, eta sektore oso feminizatua, normalean hor migrante asko dauz, eta horrek esan nahi du, sektore ahulena dela, eta babestu beharren instituzioek ez dute kontutan hartzen, ez beraien aldarrikapenak, ez beraien lan baldintzak hobetzeko arauak edo arautegiak finkatzerakoan, eta nik uste dut hori oso zaila dela. Hori komentatu dugu hori gutxineko soldataren zeraren igoera, baina batutan ez dago ez dago jarraipenik eta olako gauzak ez dira sarritzen, eta orduan bai garbitzaileak, bai etxean lan egiten duten emakumeak dira askotan, baita residentzietan daudenak,
olako lan baldintzak ez dira hobetzen inoiz ez, naiz eta gero arautegian ipini hau izan beharko dela, haien lan baldintzak gelditzen dira, hori, 3. mailako langileak izango baldira bezala. Bai, eta gainera, lehen aipatu duguna, greba egiten baldin badute, gutxieneko zerbitzuak izango dira 100%. Orduan, pankartan agertzen zen, funtseskoak bagara, lan baldintza duinak. Eta hori alde batetik. Eta gero bestetik, nire bigarren galdera da, lanpostu horiek estrukturalak baldin badira, zergatik daude azpikontratatuta? Zergatik daude, zuk esan duzun moduan, Osakidetzako garbiketa langileak, eta gero garbiketa langileak, baina azpikontratatuak. Guztiak estrukturalak baldin badira, guztiak zuzen kontratatuak izan behar dira. Eta aurrezten duzun diruarekin enpresen poltsikoetara joaten dena, ja, lan baldintza horiek hobetzen dituzu. Eta askoz merkatuagoa da instituzioentzat, kasu honetan Osakidetzarentzat. Gainera, batzutan ahaztuak izan dira, eta gero konturatu gara pandemia garaian, funtseskoak zirela, baina gainera lehenengo hilaran egon direnak, lan egira joaten zirenak zen oinarrizko behar bat edo, eta gero ez dugu kontutan hartzen lan baldintzai buruz egiterakoan, edo olako plangintzak edo olako mobilizazioak egiterakoan, ze azkenean ateratzen dira, bakarrik nik horregatik esaten dut, bada momentu guztiok batera olako apostua egiteko, ze bestela, bakoitzak sektorialki aldarrikatzen baldin baditugu bakoitzak berea, ez goaz inora, nik uste dut egin beharko dara zehozera mankomunean. Geroxeago helduko diogu berriz sektore feminizatuetan, gertatzen ari den, aipatu dituzuen kontu hauei, lehenago baina Madrilera begira jarriko gara, izan ere kameraren beste aldean da Inigo Aduriz, kazetaria. Kaixo, Inigo. Arratsaldeon, Karolina, zer moduz? Segundu bat, Inigo, izan ere guk hemen oraindik ez zaitugu entzuten, ez dakite... A ber, orain honetan... Bai, oraintxe bai. Hori da, eskerrik asko. Tira ez, hori, Madrilera begira jarriko gara, izan ere, espero zen, baietz da baietz ez, lege entzutetsua, datorren astean eztabaidara pasatzea, hala ere, hori galarazioa hainbat alderdik, orokorrean asmoa bazen, ez, negoziatzen jarraitzeko beharra, eta apur bat, berdintasun ministerioak esaten zuenari, ez, garrantzi handiagoa ematea, ez, zertan da kontu hori? Bai, gobernuaren bazkideak, batez ere EH Bilduk eta Esquerra Republikanak eskatzen dute PSOE eta Unidas Podemosen artean akordio bat egotea, lege hau tramitatu baino lehen, ez. Badirudi pauso hori edo akordio hori urrun dagoela, ze bi aldeek beraien interesak defendatzen jarraitzen dute, eta horregatik atzo EH Bilduk eta baita Esquerra Republikanak ere, ez zuten babestu PSOEren intentzio hori lege honen erreforma hurrengo asteko plenora eramateko, ez. Beraz, lehenengo eztabaida hori, tramitazioaren hasierako lehenengo eztabaida hori, martxoaren 7irako izango litzateke, hain zuzen ere emakumearen egunaren bezpera horretan, eta, azkenean eztabaida horrek, kutsu simbolikoa izango du, ez. Bai, ez, PSOEren asmoa bazen lehenbailen horri heltzea, baina badirudi, protagonizatu duten ikamikaren tartean, ez, hori luzatu egingo dela, ez nola, baloratu daiteke, ez, Unidas Podemosek eta, soek berak protagonizatu duten gatazkatxo hau. Nik uste oso garrantzitsua dela gainera gertatzen den momentuan, ez gogoratu beharra dago, hemendik 3 hilabetera izango direla udal eta 12 autonomia erkidegoetan hauteskundeak, eta urte bukaeran izango dira hauteskunde orokorrak. Eta nik uste dut soilik bai da bai lege honen efektuak guztiz baldintzatu dituela edo baldintza ditzazkeela ezkerreko bozkak, ez? Ze nik uste kalera ateratzen baldin bagara, badagoela sentsazio orokor bat, lege honek
zigorren atzerapenak edo zigorren murrizketak ekarri dituela ez. Eta, Liskarronek nik uste ez duela bat ere laguntzen ezkerra, ez da ere urrengo legegintzaldian berriro ere koalizio gobernu bateratzeko aukerak izateko, eta nik uste ez baldin bada oso ondo izten krisialdi hau, esanguratxo izango dela bai PSOE eta baita Unidas Podemos entzat ere. Bai, ez, eta, esan duzu nola martxoaren 8 atarian iritsiko den eztabaida hori, beraz, adi egon barko gara, ez, eta esan duzun moduan, horrek ere markatuko baitu asko, eztabaida bera. Eta beste gai bati helduta, ez, Junqueras inhabilitazioa, kenduko ez diotela esan du epaiak, eta esan genezake beraz, zigor kodaren erreforma badabila bere ibilbidea egiten, entzutetsua izan zen ere, ez, honen bueltako guztia, nola baloratu daiteke ez orain artean, epaiek martxan jarri dituzten erabakiak? Beste behin ere, eta baita ere soilik bai da bai legearekin gertatzen den bezala, dirudi epaiek, beraien limiteak edo jarri nahi dituztela gobernuak egindako lege aldaketa hauei, ez? Batez ere zigor kodearen aldaketen inguruan eman diren pausoen ganez, eta hori, badirudi ere, beste behin lawfare edo eta justiziak ere politika egiteko joera hori daukala, ez? Eta nik uste hori ondorio estatu dezakegula aste honetan ezagutu dugun epai honen inguruan. Bai, ez, esan daiteke kasu honetan ere, zein handi batean epaien esku ere badela, ez, erabaki bat hartu edo beste, beraz, oraindik ikusiko dugu gehiago kontu honekin. Bai, hori da, eta badirudi, azkenean ere, epaitegietatik ere politika egiteko joera hori badagoela, ez? Tira, honekin hemen utziko dugu elkarrizketa, esker mila, Inigo gaur gurean izatearren, zaindu eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Tira ez, apur bat epaiengan jarri dugu foko elkarrizketa honekin, izan ere, bai ez legearen kasuan ikusi genuen, ez? Foku hori eta hitz egin dugu askotan, zigorrak direla, edukia bera dela, ez? Eta honetan, RC eta Euskal Herria Bilduk, eta alderdi gehiagok ere ikusi dute, berdintasun ministerioan ez bada adostasunik, ez nola, izango diogu baiet, zalako lege bati. Bai, harritzekoa bada, ez? Esan nahi dut, batzutan esaten dituzten olako gauzak esatu duzu, ez dako zentzurik, ez? Eta gero, berak edopatutako presioa dela eta aldaketa orain egitea, eta presaka, eta hori ez dakit data hori simbolikoa delako, hauteskundeak hor daudelako, nik uste dute fokoa ipini beharko genukela, hau izango dela atzera pausu bat. Lortutako aurrera pausua, atzera jungo da, azkenean fokoa ez da egongo hori konsentimenduan edo baizik eta berriro atzera pausua ikusten dugun moduan, berriro biktimak probatu beharko du erabatean edo bestean gertatutakoa, horretaz hitz egin beharko genuke eta ez beste gauza batetaz, ez hain beste haien arteko izkaimilei buruz hitz egitea, baizik eta benetan zer da aldatu nahi duten eta zer nolako ondorioak ekarriko dituen aldaketa horrek. Eta eztabaida horretan, aurrera pausu bat izan da, onartzea legea aldatu behar dela, eta hori aurrera pausu bat da, lehen horretaz hitz egiten genuen, beharrezkoa zen, ala ez, bai, beharrezkoa da, baina gero adostu behar dute nola egin kontsentimenduarena ez ikutzeko. Hori da funtsezkoena, zuk esan duzun moduan, eta niretzat ez da bidezkoa PSOEk egin duena. Bere kabuz aurkeztea bere irtenbidea edo bere soluzioa, eta gero, onartzen duzuen, ez, atzera bota behar dugu hori, eta zuek adostutakoa testu bat, ekarri, lehen bai lehen, gero, hauteskundeak badatoz, eta gai hau lehen juridikoa zena politiko bihurtu dugu, eta soziala izateko arriskua izan daiteke, eta hori bai arriskutsua.
Bai, ez horre azkenan sortzen dira bi alde, ikusi dugu ez, alder batzuk bozkatu dutela PSOE-ren proposamen hori, eta besteek, oraintxe aipatu ez, baina agian deskonfiantza ere sortzen duela alako gaietan, ez alako presekin ibili nahi izatea, eta hori gizarteratzea ere. Bai, nik uste dut, baina ez da gai honekin bakarrik gertatzen dena, hori lehen esan dugu Junkeras gauza bera gertatzen da, ez? Batean, hauteskundeak hor daude, eta hainbat arloetan mugimenduak ikusten dituzu, eta batzutan meskonfiantza bat sortzen da, ez? Ezu, dinot, hiritar moduan esaten duzu kontuz, orain arte garrantzia eduki ez duena, edo zuek mugitu ez dituzuen gauzak, orain da momentu mugitzeko presaka, negoziatu barik, ez dakit adostasume minimo bat lortu gabe, baita hiritarroken iritzia kontutan hartu gabe, dinot, ez da funtsezkoa, ez dauka zentzurik olako gauzak egitea. Bakarrik zentzua dauka tekin politiko bat atera nahi bali maduzu hauteskundetan. Eta hori da nik uste dute guk ere onartu ezin duguna. Bai, ikusten da zuteak itzaltzeko premia daukatela, baina zuteak itzaltzeko ondo egin behar da, bestela berreskuratzen da zutea. Orduan, hori da onartu behar ez duguna. Bai, ez da, gainera justu aipatu da, ez, justu martxoaren 7 dela hitzordua jarrita, eta bai ala bai hor foku guztiak horretan egongo dira, beraz hor berez, Eta hori da eskuinaren markoa. Hori da eskuinaren markoa. Iritsiko gara martxoaren 8 eskuinaren markoan sartuta. Eta hori da arriskutsuena. Haiek esango dute, ezker alderdiek ez dituzte, edo gobernuak ez dute emakumeak babesten, eta hori da euren markoa. Eta horretara ez iristeko, kendu behar dute hori, eta gero, igual, atzera bota, baina hauteskundeak hor daude, eta premia horiek funtsezkoak dira alderdi batzuentzat. Bai, ez horre esango dute ez, legea egon altzen, dagoeneko martxan, eta ez da egongo. Erabiliko dute tresna moduan hori badakigu. Nik uste dute izan beharko garela askarrak, bat ez ere gizarteok esan nahi dut esateko, gauzak egin beharko diren moduan egin beharko dira, bai, gero denbora erabilgarri izateko, batzutan egun batetik besteko neurriak ez dira zertarako balio. Eta gainera hori, batzutan nik jendearen parte hartzea falta susmatzen dut. Nik uste oso garrantzitu dela olako gauzak egiterakoan jendearekin berba egitea, eta horretarako denbora behar da, eta denbora behar baldin bada, guazen denbora honetaz inbertitzeara, eta ez beste gauzaretaz hitz egitera, askotan, hemen bai gainean ipini dugu, ez? Hainbat gai garrantzituak dira, baina horri buruz hitz egin beharrean gauz hitz egiten ondoko gauzei buruz, ez? Hori zute horiei buruz, haien arteko iskanbilak, haien arteko lehiaketak, ez? Eta horrek ez dago zentzuri, arazoak estrukturalak dira, arazoak potoloak dira, eta nik uste dute inbertsioa egon beharko zen hor. Bai, ez gainera, alakoetan, aipatu izan zen, ez, hasiera batean normala zela erreformetan erreformak egitea, edo, eztabaidak sustatzea, lehenengokoan ez duelako zertan ondo egon behar, baina badirudi ez, soek hori kontrara hartu duela. Bueno, a ber, soek nahi duena da hori, zutea itzaltzea, baina nola egin nahi duen hori da onartezina dena. Eta bide horretatik ezin dugu jarraitu. Bai, ez, eta, Espainiara begirare, gaur asteazkena, atzo, aste artean, 1.080 euroko soldata, ez, dagoeneko, esan genezake martxan badela neurri hori, ez, atzo ministroen kontseiura iritsi eta gero, orduan ere, ez, eztabaida luzetxoa izan zen, adostasun horretara iristeko, baina, bertan bada, ez, eta hor bestak beste, baina barmentzen dira, hainbat alor, non eragin handiagoa izango duten soldatan igoera hauek eta ez, atzo Niko Kuenka ekonomistari galdetu genuen hontaz, badugu bere korte bat, azer dioen? Feminizatua dela gitzieneko soldatarena, ez da? Gitzieneko soldata kobratzen duena. Eta zentzu hortan, gitzieneko soldata igotzeak, hasteko eta behin, genero arrakala hori murrizten lagunduko du. Zalantza sortzen diana da, lehen aipatuan bezala, eragiten dira batez ere etxeetan lan egiten duten personei, eta kasu honetan, hor egon daiteke aukera edo kutsu negatiboa agian familia asko gizien izango diote agian, igoera horreri aurre egin, eta hor zaindu beharko da, honek ez du suposatuko sektore bat edo jende asko ekonomia beltzera joatea.
Bueno, esaten zuen Niko bereziki hori, sektore feminizatuetan onartuko zela, ala ere, hor bota du amaieran ere ez, askotan etxeko espazioetan, edo ez, izkutuago ere badiren espazioetan ematen direla alako lanak, eta agian hor ez dela gongo kontrolatzerik ez, ea benetan aplikatzerik den edo ez. Bai, gainera nik uste dut hori, gutxieneko soldata igoera ondo dago, baina nik uste dut prezioen murrizketa da behar duguna, ez? Osa, energiaren prezioen murrizketa, lokairoen prezioen murrizketa, ze horrek da benetan lagunduko gaituena, ez? Eta gero, hori, parekatu egin beharko da bizitzaren prezioarekin. Ze, igotzen baldin baduz ez dakizen, eta esan dut, bai, igo du, ja, klaro, baina eske erosketak egiterakoan, horrekin ez duzu ezer laguntzen, energia ordaintzerakoan ez duzu laguntzen. Eta gero, komentatu duzuna, badauzain bat sektore tabernariak, etxeko langileak, ez dutela eragina nabarituko, ze dira dauzkaten lan baldintzak ez dira benetazkoak, edo ez dakit nola esan, funtseskoak, ez dira duinak. Orduan, bai, hori agertzen da, baina gero zu negoziatzerakoan zure jefiarekin nola aldarrikatuko duzu hori ez badaukazu babes bat atzean, ez? Eta hori nik uste dut askotan gertatu dana hori etxean lan egiten langileentzat, ez? Haiek batzutan ez dakit nolako eskubideak dituzten, eta olako igoera ez dakit noraino helduko den edo noretzat izango den, ez? Eta nork benetan onura aterako duen igoera horrekin. Arrazoia daukazu inflazioa horren atzean dagoela, baina gobernuek gutxi egin daitezke inflazioaren kontra eta bai zeozer egin daitezkeela soldatak igotzeko eta Europa osoan igotzen ari dira gutxieneko soldatak, horrexegatik. Gero, lan ikerketa, lan hori, inspekzioa behar dugula, noski, ze orain arte lan inspekzioak egin duen lana, ona izan da, baina ez da batere nahikoa, eta hori eraginkorra izateko, aztertu behar dugu, betetzen den ala, ez? Bai, askotan esaten zuten, niko goratzen dut, hori pandemia garaian, nola sartzen ziren tabernetara, bai, ordutegiaren roioa dela eta osasun neurriak direla eta, klaro, langileek esaten zuten, ni ez dekot kontraturik ez aizoa sola, ni nabile lan egiten ez dakit zer apurtutarekin eta ez duzu ezer aipatzen nahi duzuna da, jakitea ea noiz itxiko dugun, dinot, batzutan kontrolari buruz hitz egiten dugunean horretaz hitz egin beharko dugu. Hainbat arlotan zuk esan duzun azpi kontratuetan dauzen langileak nola dauzen, eta zen nolako inspekzioak eta zen nolako kontrola dagoen instituzioen gandik, lan baldintza honako eukitzeko nik uste dut hori da gakoa. Zaian neurri pakete handiago bat etorri beharko litzatela, ondo dago, igoera bera ez, baina goazen aplikatu daitekeela, edo halako gehiago begiratzera, eta gian hor ere hori bada faltan. Bai, norabidea ona da, Europa osoan hartu dutena, eta espero dugu hori inflazioa bera doanean soldatak ere ez joatea. Hau da, mantentzea lortu dugun maila eta ahalik bada pixka bat altuxeagoa izateko. Bai, ez baina gaur eguneko testuingura bizitzaren garestitza zitzaiten da une honetan asko eta asko, beraz ez beti izango da hor talkaren bat, ez, egunerokotasunean benetan ez aurre egin alizateko alako egoerei. Bai, baina batzutan pentsionistek aldarrikatzen dutena orain, igual urrengo urtean ez du balio esertarako, ze horrekin ezin duzu zure bizitza aurrera eraman, ez? Dinot, horregatik esaten dut, oreka bat mantendu beharko dela. Eta hori da, nik uste dut aldarrikatu behar duguna, eta esain beste zenbatigo soldata edo zenbatigo pentsioa, baizik eta hori, oreka bat mantendu beharko dela, ezin duzu zure soldataren 80% alokairuan utzi. Ez dauka zentzurik. Eta adituek esaten dute, ez dela gobernua gutxieneko soldata ezarri behar duena, baizik eta KPI-a, hau da, prezioen arabera, urtez urte, zuzenean eguneratu behar dela soldata hori eta ez gobernuak beren eskutik edo sindikatuak eta enpresariek
adostasuna jarri arte. Izan ere gainera askotan gertatu izan da urte luzez batzuetan itxaron behar izan duela soldaten igoerak, ez dakit orain ondo esaten urtetik zurtera konplatuta egon den, baina karo ez, eta tarte guzti horretan prezioek bai egin izan dutela gora. Bai, gainera ez da, nor egongo den gobernuan urrengo urtean, batzutan aldaketa batekin igual hau atzera pausua eman alda, dinot, zuk esan dagoa, nik guztiz ados, egon beharko zen hor formula magiko bat, non esaten duen, behitu. Alokairu enpresioa igotzen baldin bada, eta ez dakizer, igotzen baldin bada, bai soldata gauza bera gertatu beharko da. Olako zer, eta hori esarri, eta inork ez luke hori mugituko, berdin nazen nolako kolorea daukan gure gobernuak, baina hori mantendu beharko zan. Ze bestela, borondate politikoaren menpe gaude, noiz datorkien ondo hori aldatzea edo igotzea. Ez dakit, baina Alderdi Popularrarekin uste dut 6 edo 8 urte egon zen eguneratu gabe. Orduan, hori, borondate politikoa ez, zu begira presioak nola dauden eta urtez urte igo eta kitxo. Bai, ez dantza baina horretarako borondateak askotan falta izaten dira, edo alako blindaje bat eta zitze egin duzu nolait esatearen, eta horren alde egotea politikaen arlotik ez da ikusten. Ez, gaina nik uste dute ikusten dugula zen nolako presioak dauzen, azken fina etxe bizitza eta hainbat kontu, ez dakit negozio bat bihurtu dutela, eta orduan hori da ukitu nahi ez dutena, nik horregatik esaten dut batzutan hori presioen mugatuak izan beharko direla, ze horrek markatuko du ezberdintasuna, negozio bat bihurtzen ez bada, edo aldatzen baldin badugu hori, nik uste dut aurrero pauso bat izango litzateke. Eta erabaki politiko ez, eta osakietzara bueltata berriz ere, aste honetan hitz egin da, edo irten da ere eskaria sindikatuen partetik, elak batera zuen lehenbizikoz, OPEak, edo oposaketetako azterketen bueltako irregulartasunak direla, eta hor sindikatuek ikusi dituzte nota batzuk, susmagarriak ero badirela, ala ere Jaurlaritzak esan du susmagarriak ez direla harin laburbiltzarren. Bai, nik uste dut hor gardentasun falta susmatzen dela, baina nik uste dut ez da justo OPE hauetan gertatuakoa, baizik eta beti entzuten da, zer gertatu dela, filtrazioa, eta esaten duzu kontxo. Ez dago arautegi benetazkoa gardentasuna bat lortzeko eta kudeak eta on bat egoteko, eta hor bebai inspekzio bat egoteko eta guztio seguru sentitzeko olako gauzak egiten direnean, eta ez emateko dauzela azpijokoa. Ze beti, ez dinot, azken finean, mesfidantza sortzen da gizarteen, ni ez nabil oposaketetan eta holan, baina ni egongo nintzateke oso kezkatuta eta amorratua olako gauzak entzutean, ze jendea bere bizitza kolokan jartzen du, hori OPE batean aurkezteko, igual usten du lana edo ez dakizer ikasteko, eta olako gauzak entzuterakoan, benetan, ematen dut txantzuio bat dela, eta nik uste dut lotxagarria dela, eta amorratzeko kontu bat dela. Bai, aurreko legealdian, asko hitz egiten zen horretaz, eta denok dakigu, klientelismoa ez da bakarrik politikoa, baizik eta profesionala bai, eta esparru horretan nola egiten duzu epaimahaiak, OPEen epaimahaiak hori inpartzialak izateko, eta ez batzuen edo besteen lagunak. Igual ez da ilegala, nik ez dakit, eta epaileek itxi egin zuten hori delituaren ikerketak edo, baina ez da morala. Ez da morala, edo ez da etikoa, eta gainera, geure osasungintza, oker dabil, lanpostuak lortzen dituztenak, ez direla, onenak ez badira, eta bai, hori, nagusien lagunak. Baina esan duzu ez, honekin, ez da bai handia egon izan da beste urte batzuetan, beraz, karo, agian herritar moduan ere, nahiz eta Jaurlaritza irten esaten, ez dela irregulartasunik ere, konfiantzarik ez du ematen. Eta berak ez aipatu duena, nik uste dut askotan esan dugula, badago gauza bat juridikoki legala izan aldana, baina etikoki ez, eta nik uste dut hori da batzutan salatu behar duguna, ez da etikoa olako
jokabideetan egotea edo jolasetan, ze beti egongo da pertsona bat errezago daukala olako trikimaioak lortzeko besteak baino, eta suposatzen da opea izan beharko dela guztiontzat berdina, ez? Osea, froga bera edo ez dakit nola esan. Ze froga batean, gainitzen dutenak, guztiak, hospital berekoak badira, eta hospital horre edo eta epaimailearen kide bat hospital horrena bada, igual frogak, kontua da hori, zuk aipatu duzuna, frogak ez direla aurkituko, baina argi eta garbi dago zeo zer gertatu dela. Edo salatu zuten momentu hartan nola notario batengana jo zuten eta idatzi zituzten opea gaindituko zutenen erlazioa eta guztiak gainditu zuten froga. Eta aldez aurretik esan zuten, hauek izango dira gaindituko dituztenak. Garbi eta garbi dago. Gero, frogak nola aurkitu, frogak nola epaimaiak azterketa filtratu duena, ez da ilegala izango, baina argi eta garbi dago hori moztu behar dela. Eta ez esatea ez dela ezer gertatu, Jaurlaritzak esaten duen bezala. Bai, ez dagian gero ez, astu egingo garelakoan, berriz ere alako zerbait urten orduko, ez? Eta hor, bada, ematen du Jaurlaritzak berak edo Jaurlaritzan dauden ez alderdiek badutela alako gaiekin, bereziki arazo batezuk izan duzuea ez dagoen inolako organorik, alakoak benetan aztertzeko eta gardentasuna bermatuko dutenak, eta horre notuta badagoin batean ere ustelkeriaren bueltako ez, bulegoak behin eta berriro ez eztatzea eta atzera botatzea, hor Zupiriak berak esaten zuen ez berez badidela, badaudela organoak, gardentasuna bermatzeko, baina... Ez dira nahikoak, ez? Badirudi ez, ez? Ez, baina batzutan esan dugu hori, ez? Eta hainbat gauzetaz hitz egiterakoan esaten duzu, enpresa handiek azkenean zelan egiten duten tributatzerakoan eta holan zelan egiten duten hainbeste ordaintzeko, legalki ondo dago, legalki ikusten baldin baduzu, legalki hori da ordaindu beharko dutena, baina ez da morala, ez? Edo esaten dutenean hori aurreko egunean egon ginela esaten ez gara errudunak gertatutakoarekin Europatik esan dizute, onartu dute ez da zuen irrua izan, ez? Vertederoaren roia dela eta baina gero esaten duzu, baina etikoki egin duzuena, lotxagarria da, ez? Eta gertatzen dena da, gero horrek ez daukan ondoriorik, orduan impunitate puntu hori beti dago mai gainean, ez? Bai olako oligopolioek egiten dutena, edo instituzioek, edo, ez? Badago jende bat, beti ateratzen da apur bat, ez? Eta adibidek pila dira, bota duzu apur bat, ez? Zubietako, ez? Egunotako kontu horrekin ere, ez? Azterketak eta unibertsitateak, zure unibertsitateak, ez? Badiotxu, ez? Bertatik irtendako ikerketa batean zera iren gertatzen, baina guztia ondo dago. Bai, nik ezagutzen dut Ekopoleko kideak egin duena, txostena egin duena, eta seguruen ez da, ez bakarrik EHUko, baizik eta herri honetako erraustegietaz gehien dakiena, eta orduan, argi eta garbi. Erraustegiak ez dabiltza ondo, ez bakarrik zubietakoa, baizik eta zabalgarbikoa bebai, eta aspalditik dakigu zer gertatzen den, eta dena da estaltzea eta estaltzea eta estaltzea. Eta ezin duguna estaldu da, hori, hondakinekin gertatzen dena, herri honetan gertatzen dena, erretzen duguna aberastasuna, ze hondakinetan aberastasuna ere badago, eta hitz egingo dugu horretaz seguruenez, lehengaiak agortzen ari dira, lehengai batzuk oso beharrezkoak direnak, eta geure aldetik badirudi oso aberatsak garela, ze errekurtso horiek erretzen ditugula birziklatu ordez. Baina hori da negozio bat bihurtu dutelako bebai. Norbaitek etekinak ateratzen ditu olako erretzegeagatik edo esakizer, ez? Eta gero, komentatu duguna, batzutan nahi entzun behar duzu, lasaitasunaz, eske sortzen ari zarete alarma soziala. Honek ez badu episten alarma soziala, zer epiztuko duen, ez? Orduan, batzutan hori adierazpenak entzuterakoan ez den dut, benetan.
Esan duguna, ez? Beti daukate aitzaki bat edo lege bat beraien erabakiak babesteko edo, ez? Baina, nik uste dut behintzat jendeak eskatuta egotea ulergarria dela, ez? Eta batez ere horre dauz gure soz, eta olako taldeak bizizan dutela oso gertu, nola ez dira egongo eskatuta, ez? Eta Ekopoleko txosten honekin beste kontu bat da, eta da, egin dutena Guardia Zibilak eskatu zituen datuekin eta Guardia Zibilari ikerketa penala egiten zutena uko egin zioten emateari. Orduan, orain datuak badaude fiskalaren mahaian. Orduan, ikusiko dugu zer gertatuko den, ze oso larria da esatea guk datuak ez ditugu eta ez dago daturik, hori ikerketa penal batean ari den hori prozesuan, ezta? Ikusiko dugu zer gertatuko den, baina... Datuak hor badaude, beraz... Eta, esan duzu ere ez, hondakinen aferan ere, arazo struktural handiak badirela gurean, beraz iritziko diogu horri beste egun baten ziur eskerrik asko, Joi, gaur gurean izatearren, eta laster utziko zaituztegu eguneko berriekin. Apa, Makonak taldea hemen. Animatzen zaituztegu Hamaika Telebistako bizi musika saioa ikustera, bertan euskal bideoklipa jarriko dituelako. Eta gure peldu baino lehen kantia eta bideoklipa aurkeztuko da bertan. Gutzako oso berezia dan kanta da, bai Laguna Artin grabada bai kantia eta bai bideoklipa. Beraz, ez galdu, Hamaika Telebistan bizi musika saioa, eta laster arte. Laster arte. Sekula nondik gatozen. Jaio ginen etxe xume baten, aitza itxasua navegaten. Lau seme alaba amatxokazi gintuen. Aldatu zaigu herria, politxa berar peia. Zilborari beira, beti da bila gintarilla. Ezagutu dut portua, antxoaz ganez jarrua. Orain Marian ito eta postureua. Gaztiak goia ezi, amen ezin leike bizi. Neguak luziak, botzilluak daukau sotzen.